Gure balorazioa da egiatan ez dagoela borondate politikorik galdutzat eman zen diru kopuru hori berreskuratzeko. Guk proposamen zehatza egin dugu, hain zuzen ere pentsatzen dugulako langileek ezin dutela galdu soldataren 7% hori, eta ikusten genuen lege proposamen hori modu egokia zala langileen espektatibei erantzuna emateko. Ez dugu ontzat hartzen mahaiak hartu duen erabakia, pentsatzen dugulako lehenik eta behin bere gain hartu duela ez dagokion erabakia. Eusko Jaurlaritzak berak eman behar zuen iritzia proposamen honen gainean, eta ez legebiltzarreko mahaiak bideratu behar zuen eskaera. Eta bigarrenik arduratzen gaitu Partido Sozialistak esan duen jarrera bat egin duelako Partido Nazionalistarekin eta Partido Popularrarekin batera. Eta horrek kontrasanean jartzen du aurretik defendatutakoa. Hau da, berak esana zuen lan egingo zuela langileek galdu ez ezaten Gabonetako edo abenduko ordainsaria. Eta hori kontrajarriz edo horren aurka eginez gaur bere botoak batu ditu hain zuzen ere beste bi indarrekin batera, eta 3 erabaki dute atzera botatzea. Adierazi nahi dugu eta aurreratu nahi dugu, guk ez dugula inondik inora ere galdutzat ematen langileen kopuru ekonomiko hori, eta atzera bota bada ere, aurkeztuko direnean 2013ko aurrekontuak, guk zuzenketak egingo ditugu, hain zuzen ere ontzat hartu dadin langileen eskubide hori. Eta aintzat hartu dadin kopuru hori, hain zuzen ere langilek galdu ez dezaten dagokiena.